Zer jaski? Hortxe. Bueno, itxura txarrik ez daukagu, ez da? Bai. Ni gaur etorren naiz, txirritatxoa ipatu izan da, gaur tiritatxo. Istripu larria, jaski. Ogia ebakitzen ari nintzela gainera. Ni ogizalea naiz, baina... Iez egin, eta jaso dut. Bai, mediku inozun zara be, bai? Joa naiz, eta eman didate puntu bat. Esan zuen publikoak. Eta horregatik, hau, aipatu nahi izan duz, sekula zut aukerarik izan publikoki eskerrak emateko Osakidetzari. Osakidetza, eskerrik asko eginako lanagatik. Oso, Dekon dizuela, mi esker. Eta atetzela gure lehiakideak. Pasa, barura. Pasa. Txalo. Eta, ala hobe, eskerrak eman beharrik ez izatea, baina... Momentuz ez zaidan ez aparteko triskantzarik eta gertatu esan du, puntu hau. Badako beste puntorik, inon? Grapa pare bat, anketan eta. Zuk? Amen. Bai? Bai. Nola? Umetan, pa. Ta. Umetan, bai parrandan, arroz kuitzen. Begira, umetan ja parrandan, segulakoa. Uso, Larrai, zuek zer moduz? Oso ondo. Osakidetza beharrean zuek ere, edo zuek osasuntxu? Sasoiko? Bai, sasoiko. Bai, ez da. Hirugarren saioa. Bai. 950 euro irabazita. Eta batez ere, buelta egin, Larraitz, aurreko aldian izan baitzinen milu zen, Usoa orain aldemenen hartuta, ze giro on, ze jator, pozik zuek? Bai. Oso pozik. Hasi garaia, asmoak eta diseinatzen pixka bat, ia 1000 euro irabazi dituguta, horrekin? Asmoa hemen jarraitzeko, ez? Esan genizun bidai bat behar deula. Dauden hoendikan poltsa pixkat gixendu behar. Zenbater arte gizendu beharko genuke poltsa hori? Badaukagu jarrita muga bat edo? Ez egin dezala gora, ez da? Noski eta gora egiten duen bitartean, horrek baldintzatuko dugu ero bidaia ere, nola egiten dugun, bidaia zetik bidaia zera aldea dago. Ondo gogoan duzuenen bat, Uxoa, bidaia bat horrela, hau atera izagun ona, norantzko bat, egindako bidai polit bat? Bueno, hola, bereziki esateko baintxe ez, dakitola, baina... Lastima, bueno. Larraitz, zu bitartean pentsatzeko denbora izan duzuta? Bai, nahi Mediterraneon ni izan itzan aspaldi, Korsikan, eta beira, ungo nitzake. Oain ez, gara jontan ez, Bero ez da? Bai, uda parten igual, bai. Bueno, oso ondo. Bikain, bai, Korsikara edo dena delakora? Bai. Iritsiko gara nora bai, seguru. Animo bikote? Eskerrik asko. Zuek leku hartu lasai, oierrekaitz, zuek leku hartu lasai, guk ez dugu frisari pez, hemen oso eroso zuekaz, oso pozik. Oier, ze moduz? Oso ondo. Bueno, bigarren saioa, hobeto? Bai, Bai, ekaitz, lasai hau ja. Zau zaitu, oierren, markatu, oierren keinua, jotzen duen musika tresna jantzita ekarri gaitu gaur. Bombardino jolea zu? Bai, hala da. Eta bombardinoa kamisetan. Politxek, kamisetari begiren hau. Oso ondo, txalo bero bat, Larraitzek zakue hartu. Autu estetikoari. Lehiakide honak eta motoreak gauzagu. Aurrekon finalera zein iritsi, oier ekaitz, baina... Gu iristeakin bakarrik dauen kontra aitzagatik ja kontentu. Bai, sokatira jokatzearekin ja pozik. Bueno, eta Usoak eta Larritze diote, oso, guri utzi dirua eta... Gaia beste buru batzukin. Bueno, bombardinoari egingo diogu apurtxu bete... Igurtzi eta eskatu. Diztira atarako diogu, noiztik jotezu, Oier? 8 urtekin, nik uste 7 urtekin hastegea solfeoakin, eta hor hautatzeko genukan, eta justo nire laguniko benatani, bi bombardinoko plaza eta bombardinoa. Eta aukeratu zen duen, bueno, biok aukeratu zen dutelako, eta... Ez gerun, ez nik enekin beak ze aukeratu behar zuen, nik ze aukeratu behar nun. Eta bombardinoa biok? Eta bombardinoa biok. Morenorekin? Miguel Angelekin, aurten jubilatzea dela. Eira, zelan egin duen, Miguel Angelei. Bai, Tolosako txarangak asko zor die. Bai, egia da. Ondo. Bizilagunek ez? Bizilagun asko hortxe dira krisi diplomatikoan txarangekin, baina... Bai, Euskal Herri bai. Bai, Euskal Herri bai. Euskal Herri bai, txarangek ematen digutelako horrelako... Indarra. Eka, itxasan dugu, mediku izateko... Bai, bidea luzea da, eta poliki guaz. Zuke puntua askatuko balitzaik edo momentu batean, Ekaitz? Saiatuko nintzake, baina nik uste hemendik anengola norbait hobein dutena. Bai. Beste puntu batzun truk igual. Begira, epa, Bai, nola egiten da praktikak? Muñeko bategaz edo benetako bat batekin? Hasian, silikonazko karratu modukoa dago, eta zulo mota desberdin pila. Eta orduan, zukola ikastezu modu desberdinetan iten, eta gero ja... Bale, egina dituzu ya praktika horiek? Oraindik ez. Baina, puntun bat jozidet, Bale, zainduko dut puntuanik eta... Por si acaso... Eta zuek zainduzu honak, oso ondo. Oier, Ekaitz, guretzat, plazer handi bat, hemen egoti zuekaz. Berdin. Eta hirugarren bikotea, milu zen gaur. Andrea eta Ane, Gabon, zer moduz? Gabon. Ondo. Nondik gatoz? Ondarritik. Horrekin erdia egin da dago, ez da? Ondarrutarrak biak,
kuadrilako lagunak ere bai? Bai. Zertxobait gehiago ere bai, orain? Bai, pisukidik. Pisukideak non? Bilbon. Bilbon. Eta zei gazten ari gara, Andrea, zu? Ni ingenieritza informatiku. Ni ade. Ade, bale. Bueno, bietan ere ikasi beharra ez da? Bai, hor gabi. Zema gara, pisuan? Bost. Bost? Bost ondarrutar? Bai. Ondo, begira, ETB-ke webserie baterako edo nahiko balor. Abia puntu txarra ez da, ze giro, pisuan? Ona, erra. Bai. Txukuna ere bai? Bai, garbitzen da. Bueno, giro ona, hortxe utziko dugu. Zarpinek eta gauero. Bai, ba. Zarpinek eta tuntxu eta gauero. Taparrilla jarri zukaldean da, ze kristo. Gainontzean, aizitaldean ere bai? Bai. Biak elkarrekin horre ere? Izena du? Txirrimorrazki. Txirrimorrazki. Hilazki. Txirrimorrazki, badut hor da. Ze adinetako jende ibiltzen da horre edo? 8 txik 12 urte bitxartin. Eta udalekuak eta tankerakoak egitituzue? Ikasturtin zirretzen du. Bale. Aizialdiko gitarauak. Ni luze jokuren bat igual, kontuz, gu materiala eta pasez gero umeekin antolatzeko modurik izango zenukete. Ze asmo gainontzean, Andrea? Ondo pasati. Bale, Ane? Bai, ondo pasa, esperientzisi bizkat eta dire bizkal hortzen marego batu hobeto. Baina ez daukagu horrela finantzatu nahi dugu alako bidaia edo... Ez. Ez, etxetik ainonak izaki, ez du ezen behar gu. Pisuki dire erakusteko, hemen txegauz, mil luzenak garela erakusteko prest. Hau pasuek, ongi horri. Diru askorik ez dugu behar, momentuz. Bobeto, sekua, 2.200 euro! Bobeto! Hau banatu genuen. Hau banatuta da. Bai. Publikoa ere prest, noski. Iruñetik, Iturramako lagunak apazuek. Zerrik askotatzeatik. Zende jatorra. Andrea eta Ane, basauk aukeratu zeuen buruentzat. Zer nahi zuien. Fotokumeak tribaren berbak edo ikusi-makusi. Ikusi-makusi. Uso bat alarraitzeri. Fotokumeak. Edertot, oierretak aitzi tribaren berbekin. Oso txirritatxo eta tiritatxo, indarra batuko ditugu gaur. Bai, omenaldia egin omen diote herriko plazan. Wow! Txirritatxo hori berari, Wow! Omenaldi hori zorko dio besteak beste miluzeri, ez da, pentsatzen dut. Bueno, ea itortzen digun hori. Animo, bikote, hemen txeitzak eta oinak. Txirritatxo maitatzen zaitugu gaur herriko plazan. Blando. Bankartapean elkartu dira. Pozik hemen gota. Ango. Musikariak ta. Dantzariak. Salto bat tabi. Fandango. Zergatik egin duten ez dakit. Baina ez diet esango. Bota, ze ondo abestu, Zer? Tonua errespetatu. Usatela raiz zer? Ia, venga, horrek irri berriek zer hortatu da? Danak! Ondo bikote. Oier, ekaiz beste horrenbeste. Beharko genuke. Kaskez urtalderen deus, azken diskotik. Atera ditugu jolas egiteko tribalen berbak gaur, oier rasita, badatoz. Denpora. Zarata, oier. Azotxa. Lokatza. Baltxa. Guztiz, zeharo. Arraz. Horroa, oiu, ozena. Amor, marraska. Era bat erre. Kiskali. Azerre bizia. Amorrua. Aztertu, miatu. Arakatu. Aztu. Atzendu. Aupa! Eta kasunetan, omenaldia ekaitzeko hierri, oso ondo. Izgar utzi nago. Bai, ez da, ez dizut praktikarik egiten ez dizut utzi, ekaitz? Ez, hobe, hola jarraitze bau. Aurreko zaion ikusi biak intzun, gaur... Ondo, lanak banatuta. Ondo. Eta puntuak merezita, noski, egun puntu, bikote, zora garri. Bai, Andrea, Ane, hau onbi etorri hau, Bai, listo jaltulaz. Beste zuek, ez kokildu, Ze? Ez kokildu zuek, beste noski, ikusi-makusi, hemen txegituzue jolaserako elementuak, espaziora bat. Astronauta, ilargia, lurra, Marte, satelitea, galaxia, asteroidea eta kometa. Bazema, Andrea, demora, kometa? 8. Asteroidea? 4. Astronauta, Bat. Lurra? 3. Bikoin? Marte?
Lau. Ilargia. 2. Galaxia. 6. Satelitea. 8. Kometa. 5. Asteroidea. 7. Astronauta. 1. Lurra. 3. Marte. Lau. Ilargia. 2. Galaxia. 5. Satelitea. 6. Ez. 5. Kometa. 8. Asteroidea. 6. Astronauta. 1. Lurra. 3. Marte. Lau. Ilargia. 2. Galaxia. 7. Satelitea ere demozatuko, Gertu zineten, Bai. Bueno, Andrea, hau beratzeko bakarrik. Punturik ez, ariketa ondo egin dau. Animo. Uso Larraitz, animo beharrik ez, zuek noski. Imintzio zalea zarete, Bai. Larraitzen dio, animo batzuk jasoko genituzke guztora, ez da? Beti ondo tortzea. Animo, bikote, Eskerrik asko. Oierreta ikaiz beste aldean. Eta animo zeteta guazen, lehenbiziko errondara, hortxe kontzeptuak. Demora. Beldurra, negarra, katarroa, gaixo, gripea. Bai, ondo. gripea. Salto, dantzaria, zirkokoa, gimnasia artistikoa, gimnasia ritmikoa. Oso ondo. Okaitz. Josi, puntuak. Txistua jarrin. Ez. Puntuak. Josi. Zertua jarrin. Ez. Otz. Tatuajea. Bai. Tatuatzaia eta Tatuatu izaten edan. Tatuatua, zondo. Tatuatzaia eta tatuatua. Zondo, Ondo batzuk eta bestiek, Bai, bi aldetan talentua nabarmen. Konexio Errexak ona. hartzeude, errexak hartzeude. Baiek, aurreko onde ondo jarri zegoen. Begira, Gu alde hortatik aneztinka kexatu. Zuek bueltan beste lorririk, zuek ere oso nazarete, bejon dizuela, ondarrutarra bitartean, gu ere hemen. Tatuajerik? Bai, Bai, ekaitz? bizkarrian hor gordeta dago. Bai, Zer? Tximista bat. Aiba. Izenakin jokuan dauka. Ekaitz! Ondo. Hori da, mi luze baten espiritua hori da. Ondo. Ganako sonda irurogina puntu. Ez, Oier, horrela bombardino bat bularrean edo. Kamisetan ondo. Bale, nahi, bestela raroa, Uste dut inork ez duela izango bombardino bat bularrean Zoren tatuatua. giltzak eta hola izan dituzte. Begira, zuk ez. Zure gorputza ere templua da, Nahiko noski. musika badaukau. Zauko mazale nuki berri. Artu legua, mesedez. Bai, bueno, pantorrilen edo. Bai, bueno, zu daukazu, Han behien. Hori. Bai. Animo, Debora? Igela. Ez? Zapaburu. Bero. Zapu. Zapu. Bai. Apoa, bai. Borobile, jan, Bai. jateku. Espagetizak, makarroik. Ez. Fideuk. Ez. Borobile. Bai. Alaku. Borobilera. Luzi. Porru. Ez. Nondik urteten da du? Bainak. Hori da. Animalixe. Animalitxuk urte den dau. Bai. Palu? Zine? Palu, ez? Bokaiu Lomu. Mortadeli. Ez. Txoixu. Ez. Saltxitxoi. Ez. Bero. Ez. Mortadeli izan da. Andrea Bravo. Hirugarrena. Argazkixe, ata. Kamari. Bideu. Grabatzai, klak. Grabaten dana hori aktori. Bai, eta grabaten bestea? dana. Produzioiku. Zuzendaxe. Zuzenaria, oso no? Bai, eta hori. Bai, eta? Jatekoa? Jateko, alaku zer da ba? Zer? Baltzara. Balta. Ai, hori, tio. Olkia. Bueno, txoixu. Odolostia dolkia. Eta Andreak dio, txoritxu esan da. Bueno, gauza bera ere zara. Ez zarete berezik izaleak zuek, olkia eta... Odolosti justo ez. Txoixu, bai. Ni genota gehiago. Gustatu. Bai, genota gehiago. Biak, Zoratu arte. Arroz duna, bestea, denak, Babarrunakin. Eske babarrunakin. Bai, horixe, tolosan, zan, eski. Bi, berro baina, zer, ondo. Zuek egin goi duzu, exitaldean eta horrelako jolasak, imintzioak, oituta. Bai. Hartu alekua eta aprobetxatu hori Uso Larraitz bestaldean. Horrela... Txirrimorrazkin hariko bagina bezala. Izena bota dut alago batean. Demora! Telebista, gimnasioa.
Urdina... Zer da? Hotza egiten du. Iglu bat. Igluan antzeko zeo zer? Kampin den da, izeber bat. Bai, izeberra, oso ondo. Janaria, jatekoa da, txikia, borobila, dilistak, garbantzuak, babarrunak, arroza, arroz kuskusa, arroz txurilla, kinoa... Non edo egiten den? Zehaztu, arroza da, Non egiten da? Arroza basmatia, ozakit. Non egiten da, Arroz egosilla, arroz txurilla, arroz... Italin? Risotoa. Herritan egiten. Irakaslia. Ama, etxegoarekin aldezu. Bale. Udaltzaina eta gidaria. Zatzegin dio. Izuna jarri. Ados, eta? Jatekoa? Risotoa. Risotto. Ba, ize, asko eskatzea zen horrela jatekoak eta arroza, eta segi. Keino txiki bat egin da. Bai. Ez, Risotto ere ez? Bai, baina nun gustanik ez, orduan... Ja. Bardin. Bueno. Danak, osondo, iruro baina puntu! Eroglifikoak, uso alarraitz, eroglio lasai. Bueno. Eta... Dagoela lasai. Bai, lasai dau, ez du galdetzen zuen gatik, ez du jakin nahi ezer... Horia, pizka bat, lasai egotetia pasota da izatera, ez da? Bai, nahi dauzuek asmatzie, ez pasaten dan, bai. Aro lasaia, bizitzen ari da. Ala hobe. Uso alarraitz, lehenengo eroglifikoa denpora. Oiek bai, praka... Eleganteak. Oso no. Elefanteak ikuste ditugu, Efe hori gegaitxek ordezkatzen du, eleganteak. Orduan da? Gero, etxien esateko bat amatek, ez da ulertzen. Nola ez da? Hortxe. Justen da. Eroglio hongo da berriz ere lasai. Lasai dau, Uso alarra izigarrena denpora. Irakurri alduzu. Obabakoak. Ba. Usoa. Obama ikusten dugu, eta emi hori begaitxik ordezkatzen du, Obama, koko erdiak pluralean koak, Obabakoak. Osondo. Eta larraitzek barre, Ez da beste zeinik? Bueno, puntua jaso. Egun, osondo. Osondo. Oier, ekaitz lasai hartu, asmatu. A ber. Eta gero igual ekaitz tratamentu bat jarri, zeuk, erogli hori. Bueno, ikusiku. Diagnostikoaren arabera. Bai, diagnostikoaren arabera. Lehenengo eroglifikoa denpora. Gustuko duzu? Kaka Espainia. Ez? Kakaoa. Kakaoa. Bai, osondo. Benekin ze onomatopia. Kakaoa. Osondo. Kasin dut kakar onomatopia bat edo... Bai, zein? Urruz, edo. Bueno. Ekaitz, esango dugu? A ber, ia. Gaude pixka da gaixorik. Bai. Hori da egia. Bai. Ekaitz, zure diagnostikoa horrela distantziara, Zeitxura hartze diguzu? Zait, banik egia zane, ikutu inbar da hortako eta pixkat zuekin itzein lehenago. Eta zuzendari zer dio, orain ezin da. Orain ezin da. Bueno, gero beste tarte bat egingo dugu. Tarte batean, bai. Maskarilla bat. Maskarilla pinta. Bueno. Tea badaukagu, infusio badaukagu, publikoaren babesa ere badaukagu. Eta etxekoena, noski! Eta medikuek ikutu beti datorrondo, Ba, begira. Ekaitz urduri orain. Eroglifikoa non, zer? Nola? Ekaitz bai ligako zuzuk medikutara jolasten eta... Boa, ez. Hola, profesiotaz aprovechatzea da. Vale, kode deontologikoa. Zu ligatzen duzu, bestela. Hoi da, medikuntza alde bat utzi behar da. Ligatzen du tximistaren kontuarekin eta... Haukat hemen, erakutsiko dizut, gero. Hoi horrek aitz bai, bigarren eroglifikoa denpara. Minduta duz. Bularra. Bai. Joder, DJ Bull. Erakustan egiten nahi da, Osondo, DJ Bull ikusten dugu, Bull arra da. Bularra, oso ondo. Jode, oier, esan dure gaitzek. Jode. Erakustaldi egiten nahi da. Besteok ere jolazten nahi dugu pixkat. Bizi, beste un puntu. Andrea, tale, beste horren beste. Bai, ezta? Eroglifiko bat ikartu eta jalgi, eta puntu ebatu. Hau pasuek, lehenengoa denpera. Galdu dut dagoeneko. Imo, ez. Ja? Mimu. Bai? A. Bai, hasi alderantziz? An. Bai?
An. Mi. Animoa. Bai, oso ondo. Animoa ikusten dugu, emeken duta imoa, animoa. Oso ondo. Animoa gora orain, lemiziko asmatuta, bai, eta? A ver. Eba. Bigarna, itzali eginda, denpora. Itzali eginda. Nor da? Ba. Hori zen joa. Nor da? Sí, señor. Itzali eginda. Argia. Ez. Nor da ba? Ez zian. Pertsonaia bat. James Bond. Bai. James Bond ez. Bai. James Bond. Daniel Craig, zoragarria. Bond. Dekenduta bon, da bila dabil. Bombilla. Bombilla. Zea, espaki hau zeinan, ba. Bueno, baina bon atera dugu. Andreak asmatzen ez badu, txorizu eta golkia eta... Polemikarik ez, eta? Konforme, 50 puntu. Polemikarik bat ere ez, Miluzeko eskuaren deia da. Baizik. Egina. Aurrera! Miluzeko eskua! Hace sasoia! Ona! Kondo! Pasando! Nafar kasta, bikain! Pasando! Uxo alarraitz. Eutxizuek ere, kasta horri, eta komo oinaria dela. Hauxe lemizikoa, oikoa da, lasai. Ze gailurekin neurtzen da presio atmosferikoa. Barometroarekin, termometroarekin, anemometroarekin, pluviometroarekin. Barometroarekin. Ondo. Urpekaritzan eta. Urpekaria ere banaitzen aldetik, noski. Bokala? Eskiadori be bai. Bai, segulako. Ondo, eta sukaldariz be bai. Eta lagunen laguna ere bai. Oso ondo. Aurrera entzun. Hori bai. Eta kiskitin, kaskitin, arrosak garelin, algoa edaten hobekin. Epa! Bueno, ze kanturen bertxioa egin du, adimentxuk. Donostiako iruda, matxo. Eta kriskitin, kraskitin, arrosak garelin, ardo eraten hobekin. Zeona, bokala? Aurrera ba. Barazkiak Juliana eran ebakitzeko eskatu badizute, nola ebaki behar dituzu, porketu. Karratutxo txikitan, tira fin eta luzetan, zati handitan, medailloitan. Karratutxo txikitan. Oierreka? Tira fin eta luzetan, motako du? Bai. Ondo. Zuzei bilizera, Juliana? Hortan animitzen, bagira, puntua. Bokala? Oikoa da lasai. Ez dakit probatu nahi duzuen? Bukera badago. Bai? Segundo. Orain izatekotan, Bai? Venga, botengo. Maleta lepo bete eta Ez da dintzen. Nekolan, bueno, hasi gara, Uso alarraitz, zuen aukera berriz, zentzun? Zozinen trapu zaharra, batzeko gauza zatarra, aldearen sustagai bakarra. Euskararen aldeko zein dinamikarako sortu zen, edo sortu zuen Akelarretaldeak, kantu hau. Euskaraldia, Nafarroa baina, Zibilaldia, Korrika. Korrika. Bokala? I. Txura polita du honek. Oikoa da, lasai. Vale. Maleta lepo bete eta erdia ez erabiltzea. Oikoa da. Eso go! Tomo inakukean. Ederto, oierrekaitz, bestorren beste. Zemonari hautsi bigarren eskuak dio, aurpegiak dena dio. Nola deizena irukiak animazio telesailaren sortzaileak? Ruser Capdevila, Ane Pikasta, Itziber Alonso, Sara Herranz. Ruser Capdevila.
Osondo. Jo, tankera dauka? Eurena? Bai? Ez? Bai, zertan oinarritu zuen ilustrazioa gero. Bokala? Entzuna, Oierrekaitz. In the summertime when the weather is high, you can stretch right up and touch the sky. You got women on your mind. Baiakin nahi dugu, In the Summertime abestia ze talderena den. UFO, Mungo Jerry, Savoy Brown, The Dubliners. Savoy Brown, botako dugu. Errotea? The Dubliners. Errotea? Mungo Jerry. Bai. Bokala? Oierrekaitz. Glaukoma baduzu, begiko ze zati duzu kaltetua. Begininia, irisa, nerbio optikoa, kornea. Kornea. Andreane? Akaten jate. Bai? Begininia. Uso alarraitz? Irisa. Nerbio optikoa. Presio hori ez da. Ez hauz. Ez, klasean akaten jate. Lasai. Gu barkatzea izu. Bai, eskerrak. Ea, osaki ezak barkatzen duen. Entzun. Estos cabrones falsos y muy cobardes, que son los judas en toda sociedad. Nolo doizen entzun berri digun kantuak. Cuenta atrás, kontu zi, los días que te quedan, Chivato. Los días que te quedan. Andreane? Cuenta atrás. Uso alarraitz? Chivato. Los días que te quedan son una cuenta atrás. Eta beste bokal bat? Zaiak ere, ez da? Edo bai? Ez. Oierrekaitz. Azken erronda, eutxi. Zein dantzatarako erabiltzen dira argazkiko oinetakoak? Klakea, tangoa, samba, sabel dantza. Klakea. Osondo. Bai, klak. Bokala? Ikote? I, botako dugu. Baskatu beharko nuke? Aurpegiak dena dio. Parranda izan da ona. Bai? Bierre... Ekoki iluna... Bai? Uru... Hortxe, oier? Uru... Begi uru... Ez. Ez dakit. Hortxe zegoen, Seguru? Seguru. Karo. Uru esan duguta, hortxe zineten. Komo dinik ez? Puntu bat lortu ditugu noski. Andreane? Ia, komo din bat, ondarrura eramaten dugun. Hau hirugarren eskua batzuek kontrakoa badiote ere. Nola du izena Durangoko kafe antzokiak. Landako, Plateroena, San Agustin, Zugaza. Platereuna. Boa, erralekua. Bokala? A. Eta aurrera, entzun! Ze taldek sortu zuen Knocking on Heaven's Door, abestiaren bertsio hau. Baita jatorrizkoa, Metallica, Zedio badakot. AC/DC, Guns N' Roses, Green Day, zer daukazu? Zedie. Bai? Hombre. Guns N' Roses. Guns N' Roses, Edo Guns N' Roses! Norberak entzuten du nahi duena hemen. Bokaltxue, neskak. Eta horrela? Europako zein hiritan dago museoen uartea? Berlin, Budapest, Praga, edo Kopenhagen. Praga. Kopenhagen. Berlinen. Oso politxa. Zederra. Ondakait, hau bisitatu dugu. Bai? Bai. Komendagarria. Begira. Bokala? Batzuek kontrakoa badiote ere. Aurrera ingo dugu ez da. Zaituko Bai? Bota. Askotan errutinak lasaitasuna ematen du. Bai? Bai, ala.
Hau! Hirugarren errondan eta asmatu, komodina Tolosara beraz. Marka da joakari danok zein da zuzenaren aurretik, 230 eta komodina Donostia Pasaian, Tolosa 280 eta komodina Ondarru 210. Uso Alarraiz, zein da zuzena? Ez geratu errondaz kanpo, inor, saiatu taulako osatzen. Zeuk erantzuten hasita. Jakin nahi duguna da, lehenengo errondan, erromatarren garaian zeuden probintziak dira. Trazia, Britania, Partiria, Tifus, Asiria, Delfi, Lusitania, Dacia, Tarraconensis, Asia, Dalmacia. Britania. Erresuma Batuko hegoaldean. Lusitania. Lusitania, Iberiar penintsulako mendebaldean. Andreane. Partiria. Asmatua da, bikote. Zorterik ez. Uso Alarraiz. Tarraconensis. Iberiar penintsula gehien hartzen zuena. Oierkaitz. Dacia. Gaur egungo Errumanian hain zuzen. Uso Alarraiz. Trazia. Turkiako iparraldean bai. Oierkaitz. Dalmacia. Gaur egungo Kroazian. Asiria. Eta komodina erabiliko egontan. Errematatzeko komodina, hau pasuek. Eta Asia, Turkiako mendebaldean, 150 puntu Tolosara. Segurutarete. Oierretekaitz, bigarren erronda, zeuek erantzuten hasita, lehen elastiko edo jantzia gorria dute. Osasuna, Toluca, Txileko futbol selekzioa, Laboral Kutxa taldea, Telmodeun, Ferrari Eskuderia, Manchester City, Manchester United, Borussia Dortmund, Bayern Munich, Liverpool. Osasuna. Ez dira alferriketa, gorritxoak noski. Ferrari. Ba, bai. Telmodeun. Bai traineruan, bai arropetan, bai. United, Manchester United. Deabru gorriak ez izenarekin, zautzen dira hauek. Andreane. Bayern Munich. Zuzen? Borussia. Elastiko hori eta beltza dute ba. Liverpool. Xabi Alonso hori ikusi genio, besteak beste. Andreane. Txileko futbol selekzioa. Oierkaitz azkena. Toluca. Mexikon? Bai, elastiko gorria duen taldea, 150 puntu gehiago Tolosara. Andreetan, ez ebekaziko zarete, hirugarren errondan erantzuten, eta ofizialki izenaren aurrean D daramate. Cranberries, Sex Pistols, Clash, Beatles, Talking Heads, Ramones, Mamas and the Papas, Runaways, Course, Rolling Stones, Velvet Underground. Beharrezkoa taula hau, Bai. The Cranberries. Irlandarra, bai. Beatles. Alegia, The Beatles, bai. The Clash. Oso, no? The Rolling Stones. Bikain? Mamas and the Papas. The Mamas and the Papas. The Course. Irlandarrak. Aizpak? Tamai bat. Bai, lau. Nebarrak. Andreane. The Talking Heads. Talking Heads, alaxe da taldearen izena derik gabe. Oso Alarraiz. Baldakaguk zea bat. Ba hoi erabili. Bakarra. Txintxoin Larraitz. Bai. Komodin erabili? Bai.
Moinak The Runaways talde argitu du. Oierreka, itzerra matatzeko aukera. The Sex Pistols, esango nizuke. Sex Pistols, bere hortan. Eta, Uso Alarraitz? The Velvet Underground. Oh yeah! Hori bai, 150 puntu. Uso eta Alarraitzen zak. Eta markagailuak 580 puntu Uso Alarraitz, 680 Oierrekaitz, 210. Andreak eta Anek. Andrea Dane, lastima. Bai. Zuen kontsolamendurako esango dugu horrezkerraldean, zuen eskuinealdean, egurra izan dela, nabarmen. Hal ere, esperientzia bila eta etorri berretasun duzu, berriro. Merez izan du? Bai. Torrekoa. Zer moduzan, Ondo, guztua. Bai? Bai. Orain kontua izango da igual, Andrea, pixukideren bat izendatzea edo? Oiane. Bai? Bat izendatu dugu, bila bezala beste lagun bat, eta pixuan, ikasle pixuan ere gauero bat egin. Noski biluzerekin, Andrea, eskerrik asko Ondarru, esker! Finalerditan, Uso eta Alarraitz, Oierra eta Ekaitz, sekulako erakustaldia. Bai. Bitaldek ere. Gustora, neskak? Oso. Bai. Zesanik ez, Oierra eta Ekaitz, beraiek zokatira jokatzea beste asmorik ez baitute. Ez, gaur finala eritxi nahi dugu. Horreko nahi eutze denean, gaur gure usteko. Lehen ulertu dut horrekin ja... Bueno, pixkanakagoa zelburu desberdin. Iritsi gehagoa. Lehenengo saion zan, pixak ikustea. Finala gerturatzen ari den neurrian, diplomazia ere pixka bat baztertzen ja, Joku psikologiko pixkat. Ondo! Ba, honenak irabaz ez dara noski. Hartu, leku eta guazen, sokatirara. Denbora. Zein zuzendari arabarrek zuzendu zuen Irati filma? Pablo Urquijo. Bai. Euskaltzaindiaren arabera, izteiaren arabera, noski zein animaliak egiten du kukurruku? Oiarrak. Jarraitu, atxotitza. Geroa, alferraren... Leloa. Zein da, gerraren jainkoa greziar mitologian? Ares. Zenbat nukleo dituzte bakterioek? Ez dute. Ez dute. Zein da, arrautza gordinak jateagatik pairatu dezakegun gaixotasun ohikoena? Salmonelosia. Zuzen. Ze kiloretan aritzen da Nora Mendizabal? Futbolean. Eskupilotan. Zein da, Debagoiena eskualdeko udalerririk populatuena? Deba. Arrasate. Erdialdeko Amerikako zein herrialdetako animalia nazionala da Quetzal, hegaztia? Mexiko. Guatemala. Zenbat da, 34 gehi 71? 101. 105? Zer neurtzen du Scoville eskalak? Lurrikarak. Pikantea, zenbat erre ditu harrigarria hitzak? 2. 4? Uso eta Alarraitz. Tratua eginda zauzi, Illa. Igual pairatu duzue joko psikologikoa. Igual bai, Kontuz, Igual bai. Hirugarren saioa gaur finalik ez, lehatzen da bertan €100, momentuz. Gure supertxapeldunen leku hartuta Miluzen bebai. Bikote. Eta ze pozik egongo garan, urrengo Miluzen, zeuekin barriro be. Bikote! Erre, lagunok, Oierra eta Ekaitzekin, util jatorrak eta esanekoak eta... Baina gerra psikologikoa tartean sartutakoan, aurrera? Lehenbiziko finala gaur? Espero bazken azizatea. Bai, sokatira naritzea ondo dago, zepoza eta bar, baina finala... Oso ondo. Bota jatzakua, irabaziko beno? Ondo, beteago ere izan dugu, baina erne pixkanaka. Ondo. Badoa, gaur Miluzen jokoan, €3.400. Bada hori kontu bat. Bada hori kontu bat. Noski ba. Irabaztien Miluzen. Irabazi eta ospatzeko... Sanferminetara? Bueno, baita ere, diru horrekin gauza asko itauzten. Sanferminetara. Eta gero aldezarretik lotara, Iturramara, haupa Iturrama! Publika batzatik atorretan, dejon dizuela. Iruñetik bai. Gure publikoa Iruñetik eta finalean Iruñera joango gara. Aurretik deialdia Euskal Herri osoko gure ikuslei gurekin bat egiteko momentua dela. Oierreka itzibiltzen zarete, errepidea ez eta? Karnetatea berri daukat, orduan desente nabil aurrea tatzea. Bai, praktikak eta...
Gu bai, Antxon, gure lana dalata. Bai, tokatzen da. Hemen leku baten lanien, bestien lanien. Grabatu, emanaldi... Zeure bakarrizketa... Bueno... Zu artefaktuarekin bereziki ez da? Danagaz. Bueno, eta hotzan eta... Bai, danagaz. Hemen, geldirik milu zen. Bai. Gainontzean, ondo be bai, Ondo be bai, Oie Errekaitz. Euskal Herrian zehar bileko gara, eta proposatuko dugun ariketa ulertu ondo eta etxeko epe bai. Google Mapsetik atara ditugu datuak, baina Via Michelinekin ere konparatu ditugu, bide azkarrena hartuta, errepidez hurbilago daude Iruñetik, Baionatik baino. Oie Errekaitz denbora. Lesaka. Ez. Ez? Ez. Zarautz. Bai. Elorrio. Ez. Urepele. Bai. Bai? Goizueta. Ez. Zestoa. Bai. Tolosa. Bai. Bai, ez? Bai. Garralda. Bai. Laudio. Ez. Doni Bane Garazi. Ez. Berriatua. Ez. Egiaztatu egingo dugu. Bide azkarren hartuta errepidez hurbilago daude Iruñetik, Baionatik baino. Bostaka. Berriatua. Urepele. Kutu Urepele. Hola. Garralda. Berriatua. Eta... Audio. Vale, aldatu iteunak. Lesaka Iruñetikan orduta pikoa da. Zarautz Iruñetik ertu. Berro segundo, Elorrio. Elorritikan autopista hartuta. Kendu batzuk iteunak. Bai, a ver. Urepele, bueno, jarrikiteu hok... Eske Urepele barra den da, bai, baina uretik. Vale. Ez, Urepele jarriko demen. Goitzueta baietz. Zazpidia, bidat. Vale. Zesta... Laudio... Dale. 6. 6 akatz. Bueno, jarriko dugu. Venga, arazi. Un segundo. Sí. Urepele... Berriatua ez... Eta... Lesaka. Aldatute. Oie Errekaitz, urrezko galdera. Begiratu, herriei, Gasteiztik hurbilen dauden biak dira denbora. Laudio. Eta... Elorrio... Garralda... Elorrio... Oie Errekaitz, ze moduz? Bueno, Gezkixan. Bai, egia esan hobeto ita genukan. Lehenbiziko zina data. Tokatzena. Berritxu, ez eskoremuan, zuzena da? Hurbilago dago. Baiona Iruña baino. Baionara 112 kilometro daude. Iruñera 126. Tolosa argi? Bai, nik uste baietz. Egia da alde hainbesteko ere ez dela, 63 kilometro ditugu Iruñera, 78 Baionara. Zestoa, ez eskoremura, ekarrita. Ondo? Ez dakigu, jaski, ez dakigu. Zuzen. Baionara 89 kilometro inguru, Iruñera 103. Bai, oier, jarriko zuz zestoaz, azpeitxin albuen autopistera urten eta Baiona. Zumaia biden. Eta da, horren iraupena zematekoa den. Claro, hoi da arazoa. Autobusez dena luze. Goizueta. Bai? 70 kilometro daude bertatik Iruñera, Baionara 83. Urepele, baiezkoan, bai? Bai. 50 kilometro besterik ez Iruñera, kasi 78 Baionara. Barruan dagoelako. Lesaka, baiezkora karri digu. Zuzena, aldaketa? Hortxe, ez ezkoan behar genituenak, Lesaka 52 kilometrora,
63 ditu Baionara, Zarauzi Baionara 76, Iruñera 90, eta bar, datu asko dira noski, baina Elorrio, Garralda Laudio eta Donibane Garazi hortxe, akatxetan. 250 euro. Oier Ekaitz, ondo? Bueno, bai. Keja, zinik. 1000 eurorekin asko zobeto. Beti. Zer egingo zenukete? Leheneko finalean 1000 euro irabazita? Fario mati marko, bueno, que es, ospatzeko bizkat. Elkartean, Oier? Bai, elkarteen gehiagoak, bai. Egia da, 1000 eurorekin. Elkartean. Bigarren elkarte bat igual. Baita ere? 1000 euro Gasteizera joan eta parranta edo karteran gordetzeko ez dela gezkita. Bueno. Aurreztea. Gazteiztik hurbilen dauden bi herriak zeintzuk diren, jakin nahi izan dugu. Laudio aukeren artean. Laudio bai. Argi? Hau? Laudio, nik uste baietz. Arabako bakar. Bai? 59 kilometrora dago. Oier Ekaitz? Elorrion zutani? Bindar bi argi eta 1000 euro igual. Espero. Oier Ekaitz? Oier Ekaitz, urrezko galdera 1000 euro, banatuko ditugu gaur Miluzen? Bai? Oier Ekaitz, primeran! Urrezko galdera esan dutan 1000 euro, bigarren saioan, Hau, hasi besterik ez egin, dejan izela. Zaparra da eurentzat eta txala zaparra da etxeko guztientzat. Eskerrik asko gurekin egotiarren gauero.